Kaixo, bizi honeko 7. eta azken atalian, enpresa osasungarrien gaia edukiko dugu hizpide, horretarako gaur Goizperrera etorri gara eta Iker Irastorzakin egin dugu hitzordua. Goazen ikustera zer kontatzen dozkun. Apa, kaixo Malen. Aupa Iker, zer moduz? Ondo. Ondo. Hementxe, Goizperren. Vale, bueno, zu zara Iker, Athloneko langilea. Bai. Athlon enpresa barruan, enpresa osasungarria bezala ezagutzen dan programako teknikarietako bat zara. Hori da. Oker ez banau, Athlon, bueno, aspaldi hasi zan programa honeik enpresa desberdinetan, bueno, abiarazten. Bai. Baina zer da enpresa osasungarrian egiten duzuena? Bueno, Goizperren konkretuki 2011garren urtean hasi ginen programa hauek eskaintzen, eta ordura arte, elkarlanean dihardugu. Ze egiten dugu, osasun programa hauetan? Bueno, helburu nagusienetariko bat da langilegoaren ongizatea eta bizi kalitatea hobetzea, ez? Horretarako programa ezberdinak ditugu. Pertsonalean, helburua, jarduera fisiko osasuntsua sustatzea eta horretarako, formakuntza, tailer ezberdinak eskaini egin diegu langile guztieri. Horren barruan, elikadura, jarduera fisiko osasuntsua, jarrera posturalak, pixkan denetari landu izan dugu, eta gero ergonomia aldetik, beste programa ezberdin batzu ditugu lanpostuan konkretuki. Lesio muskuloeskeletikoen programen barruan, ergonomia aktiboa eta parte hartzailea hartzen dira kontutan. Eta horietan, egiten duguna da lanpostuan grabaketak, bale? Eta saiatzen garen mejora egiten beraien, lanpostutako kondizioak, bale? Horretarako, saiatzen gara erramintak ematen, ariketa konpentsagarriak, beroketak egiten ditugu lanpostuan, jardunaldia hasi aurretikan, lanpostu batzuetan, eta azken urteotan, sekzio ezberdinetan egon gea, Goizperreko lanpostu praktikamente guztixak baloratu eta ebaluatu ditugu, eta azkenekoetan konkretuki, Enbragetan izan da, eta oraintxe Uji eta Azpimultzoetan nabil. Helburua, mejora itea ahal dun guztie norberaren egunerokotasunien, lanpostuan. Gaur egun hirugarrengo ziklo batetan gabiltz, eta lehen esan duzun moduen, miniklinika montatu dugu Goizperren bertan, eta ondo iruditzen baldin bazaizu ikustera joango gare. Perfecto. Venga, goazen. Bai. Bai. Bueno, Iker, hau da Goizperreko miniklinika. Hauxe bai. Sei makina ikusten ditugu. Bai. Konta idazu pixka bat, miniklinikako metodologia. Azkenen metodologia hau da bizkarrezurreko minak ekiditzeko, programa bat, bale? Eta esatezun bezalaxe sei dispositibo ditugu eta dena di espezifikoa, bizkarrezurreko minak eta molesti, gutxitzeko. Bai. Nola funtzionatzen dauen? Kasu honetan Goizperreko bi langile ditugu, baina egunean zehar, dexente pasatzen dira, 30, 35 lankide gutxi gora behera, eta egiten duguna da programa espezifiko bat, min horiek gutxiagotzeko. Lehendabizi test funtzional bat egiten zaio norberari, bakarkako test funtzional bat, neurketa egiteko, nola aurkitzen dien, Bai, bai? hasierako diagnostiko bat Hasierako izango litzakeena. diagnostiko funtzional bat bezala egiten dugu, bertan mugikortasuna, indarra eta minaren pertzepzioa neurtzen dugu, eta gero ja bakarkako programaketa jartzen zaio norberari datu horiekin. Bai, programa horrek, 16 saioko iraupena daka, eta hemen Goizperren 8 astetan egiten dugu, bale? Astean bitan Bitan etortzen dira. etortzen. Eta gero behin programa guztia egin ostien, bigarrengo neurketa egiten zaie. Eta bertan, baloratzen dugu lortutako, abantziak. Alderatzen da lehenengo testa eta azkenengo testan artean, ze desberdintasun egon dien, ez? Hori da. Progresio bat Hori da. egon da. Normalian, hiru indikatzaile lantzen ditugu, bale? Bata da mugikortasuna, artikulazio mugikortasuna, eta Goizperreko datuak, oso onak izan die azkeneko bi urte hauetan, eta mugikortasun aldetik 27% irabazten du langile bakoitzak. Indar aldetik, ilarren indar aldetik 75% bat irabazten dauie, eta gero minaren pertzepzioa ere guretako da datu oso garrantzitsu bat. Eta honetan 77 bat, mejoratzen dauie. Hau da, saio guztitan, 18 saiotan, langile bakoitzari galdetzen diogu Ze minakin datorren, bai, imaginatu zaiz, ez? Ba, normalean, eta gaur Bai, batetik 0 a 10eko eskala batetan zelako mina dakazu, eta zu 4 bat esaten diazu, ez? Hori hasieran, ba, bukaeran bukatuko lukete bat batekin. Bale, hori da pixkaten 77ko murrizketa bat. Bai. Eta zelan, Goizperreko langile guztiak etortzen dira hona, esan duzu txandak itxen duzuela, baina esan nahi dut, postu espezifikoetako jendia etortzen da edo azkenean enpresa guztiko langileak etortzen dira? Ba, bueno, Goizperren, 180 langile inguru dira, bale? Eta epe motzera helburu bat, jarri dugu, eta helburua da 3 urtetan saiatzea langile guztiek, parte hartzea programan. Orduan, etortzen zaizkigu, ba, bai, minakin dazen, langileak, zein ondo dazen langileak. Orduan, ondo dazen langileekin prebentzioa ere asko lantzen dugu. Eta hori da pixkaten gure helburua. Bai, Ainhoa, zer da hemen itxen zabiltziena? Ba, bueno, makinez gain gero egiten ditugu ariketa espezifikoak, ba, paziente bakoitzaren arabera, ba, beste molestia batzuk eukitzen badituzte, ba, sorbaldan edo gerrixan edo, ba, lantzeko be bai, eta euren egunerokotasunean be indeixien luzatuko Etxeko lanak bialtzen Bai, dutazue normalean. hori da. Bai. Bai, eta Iker, Goizperretaz aparte, Bai. metodologia hau beste enpresaren batzutan be inplantau duzue? Bai. Goizperren 2 urte daramazkigu metodologia honekin, baina orain dela 11 urte lehendabiziko enpresa hau montau izan genuena Mercedes enpresa izan zen Gasteizen, eta bertan ja 11 urte daramazkigu. Bidean, ba, bueno, enpresa desente animatu die metodologia honekin, eta azkeneak sartzen, ba, izan dira Eroski, gero ere Espainia mailan Grupo Renaulten Bagás, bale? Valladoliden, Palentzin eta Sevillan, eta gero hemen inguruan, ba, bueno, joan die sartzen, ba, Goizperretaz aparte, ba, Erreka bertan, hemen onduan dauela, gero CAF eta Orkli ere bai, orain dela urte bete inguru sartu dira, eta Eroski enpresa ere bai sartu zan orain dela 2-3 bat urte. Osea, pixkanaka hazten joan da. Bai. Eta Copreci ere, bertan dau programa honekin, bai. Kaixo Maider. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Ondo, bueno, hemen nabil Goizper ezagutzen. Bai. Miniklinikatik etorri naz, bertan Ikerrek azaldu doz pixka bat, ba, bueno, ze noiztik dazen hemen, zer dan miniklinikan egiten dabiena. Zu bertako erabiltzailea izan zara, Bai. hasiera baten bertan programa oso bat egin zauen, jarraipena be bertan egin duzu, kontatu pixka bat zure esperientzia zelakoa izan dan. Bueno, ba, egia esan da, nik, nahiko min eukitzen nituan, batez be zerbikaletan, ze muntaiatikan nator, muntaian lan egin neban, gero, ofizinara igo nintzen, eta ibiltzen nintzen asko, ba, masajistiana, ero fisioana joaten, eta ikusten neban, ba, ez ostala nahi beste eragin eitzen. Eta proposazu zustenian, klinikara joatea, ba, bueno, esperientzia berri bat bezala, hartu neban, eta egia esan da oso ondo. Etorri jat oso ondo, ariketak, bai. Hobekuntzarik hortaz Bai, ikarri duzu hasi asko. zinenetik bukaerara? Asko, asko. Lehenengo hobekuntza bai, bueno, ba, lehenengo saio horretan, eta batez be bizkarra indartuta urten zan. Eta mantenimentuakin be, ba, beste aurrera pauso bat sentitu dut egin dutena. Superbonito. Bueno, Iker, Goizperreko miniklinika bisitau dugu. Hemen bakarrik ez zauze, Ez. Errekan be badaukotze klinika bat. Bai, ondo iruditzen baldin bazazu, joango are bertara bisita egitea. Ederto, Bale, goazen, bai. goazen. Apa, kaixo. Bai, egun on. Bueno, ikusten dugu Errekako miniklinikara iritsi gara, Bai. ezta? Bai. Hemen erabiltzaile bat daukagu orain bertan Gorka fisioarekin. Esan doztazu askotan erabiltzaile hauek lan orduetan etortzen diela miniklinikara. Hori da. Orduan, bueno, hori da azkenean enpresak berak apostu bat itxen dau programa honen alde, imaginatzen dutelako, ez? Ba, onuraren bat edo ikusiko zala programa honi. Ez dakit hori neurtuta daukotzuen edo Bueno, gu beti enpresei esaten diogu oso garrantzitsua dela, osasunean, inbertitzea, ez? Eta ez gastu bat bezala ikusteko metodologia hau, ez? Orduan era batean edo bestean badare enpresa batzuk, bai, neurketa batzu egin dituztenak, Eta argi eta garbi ikusten da, bueno, absentismoa gutxitzen dela, eta era berean, poliki-poliki, produkzioa igo egiten dala, ez? Hori da pixkaten neurketen diotena. Egun on. Egun on. Bueno, hemen ikusten dut terapia manuala itxen duzuela, gela honetan. Ze kriterioekin edo itxen duzue hau, esan nahi dut? Etortzen die hemendik klinikara eta behin programa bukatuta jasotzen daue edo zeren arabera? Hemen egiten duguna izaten da, programan barrun dauden langilek, egiten dute, astean bi egunetan, programako makinakin saioak, eta astean behin nire kriterioen arabera, egiten dute terapia manualeko saiotxo bat. Aha, oso ondo. Eskerrik asko. Bai, zuei. Bueno, enpresa osasungarrian inguruko atala dagokionez hau izen da dana. Ez zaitez geldi geratu eta bizi on!